self-destruct is what we do when we're together. Poesia saria banatuko dugu jarraian. Nafarroako Ateneoak antolatuta, Iruñeko udalaren babesa ere bai. Osotara, poesiaren aitortza eta sustapena helburu duen sari honek 400 eta 27 lan jaso ditu aurten, bai euskal olerkiak, baita erdarazkoak ere. Saria jaio ezenetik, partaidetza handiena izan duen edizioa izan da aurtengoa. Beraz, zorionak ere, guztioi. Bueno, Aintzane Galardi naiz eta Iruña hiria saria 2018ko saria irabazi dut Egodun poemak liburuarekin. Eta bueno, liburu honetako pertsona nagusia Ameli izeneko emakume adindu bat da. Eta bueno, liburu honetan bere azken bidaia kontatzen da. Eta azken bidaia honetan izango ditu beste hainbat emakume bidelagun edo bidaide. Emakume egodunak, emakume libreak, emakume hauek dira 20. mende hasierako lehen hegazkilariak. Amy Johnson, Berik Berman, Amelia Earhart eta beste hainbat. Eta orduan pixka bat liburu guztian zehar Ameliren bidaideak izango dira eta poema askotan aipatzen ditut. Azpi gai gehiago badaude, baina gai nagusia izango litzateke pixkat hori, emakume honen gustatzen zaizkio hegazkilariak, egan egitea eta pixka bat azkeneko urtetan, emakumearen azkeneko urtetan olako obsesio bat dauka eta orduan pertsonai guzti hauek poemetan azaltzen jungo dira. Eta, bueno, bestalderik omenaldi bat ere izan du da, 20. mende hasieran gizonezkoen mundu horretan, lehenengo emakume hauek, egan egin zuten lehenengo emakume hauek, garrantzitsuak izan zirelako eta pixkat omenaldi txiki bat egin nahi izan diet. Eta zergatik poesia? Bueno, poesia argi dago, nire generoa delako, eta hasi nintzen orain dela urte asko poesiarekin eta poesian geratu naiz, nire laugarren liburua da, eta orduan hasi nintzenean ez dezu planteatu ere egiten, zuzenean poesia ateratzen zaitelako. Sari guztia garrantzitsua dira eta niretzako batez ere ekonomikoa baino gehiago ematen den sari ekonomikoa baino gehiago da, gero argitaratu egiten delako, eta azkenean ezagunak ez garen ontzat eta poesia argitaratzea nahi dugunentzat, sari hau garrantzitsua da, hori da, zuzenean argitaratu egingo dutelako, horrexegatik. Aurreko liburuekin desberdintasuna, oso liburu desberdinak dira. Aurrekoa zen Mendafin Usaineko iluntzeak eta 2015 urtean argitaratu nun, Erein argitaletxearekin. Eta hor kontatzen dituen pixka bat Marokora egindako bidaiak, Marokon Amazik etniarekin egindako egonaldietan sortutako poemak eta horrela izan ziren. Orduan gai aldetik era bat desberdina da. Saya
poesia modernotzat joko obra, haren esanetan euskararen erabilera harin egiten dukela eta balorean onartzen du pertsonaien arabera. Lehenengo aldiz, gainera, emakume bat da garaia egon honetan eta bere izena Zane Galarreta. Zane, zorionak. So you didn't want to be the one to let go, but I know that we both know. I know you know we couldn't keep this out of the heart for a million reasons.
Gidegia izan zirelako aurrak zaten zabaldu zuten, eta horrekin honen desituak egin zuten. Gozatu berriro, eskola egin duen Zorbaren zenburua emakume egonia horreatu. Eta honela du. Aizea aldetan berriro, urrunera abiatzen den emakume egonia ez. Basagotu urruneko norma. Nire horretan zenusagaian zibilarekin egonia berena. Logra dira zelomen eta ikakearen lagundunik. Markatzen den duzuna, markatik eratzen den dekretu, eta itzulean eraziko delegatzen den baiatzen den. Horrekin korrestutan, agatxan probintziako egin duguak asunetik atxeden hartzen duen. Emakume egon darez, sustregi gazeko egon direzio. Aizea abetu daren pabetu, urrunera abiatzen dena. Izitzeko abazen duen. Emakume egon darez. Egin baterekin egin ditu da, For a million reasons to bring it back. Who we were, I miss hanging on your every word. I miss thinking second, I miss acting first. But I don't miss getting hurt. I miss who I was when you were around. I miss the ups but not the downs. But I'll hold on to every second we have without regret. Cause now you're just a stranger with all my secrets.